Bereziki gogoratzen dut nola behin maketa bat atera nuela, ez? Nere kantekin, ba nik gitarra eta hotsaz lagundutako kanta batzuekin eta lagun batek baino gehiagok esan zidaten ba kanta hoiek ba bazekatela ba potentziala edo taldean jotzeko, ez? Ez ematen zutela eginak, ba ez bakarka jotzeko, ez? Eta gogoratzen dut bereziki nola behin ja erabaki nuela ba banda bat osatzea eta inguruko lagunekin bilduta ba lehenbiziko ensaio hori, ez? Non jo genituen kantak, nere maketako kantak bandan, ez? Eta izan zen hola hor ikuspegi bat repentinoa eta oso aberatsa, esan nuen ostra ba bai, honek funtzionatu dezake. Eta orduztikan lier ba guztiz aldatu da eta oso pozik nago horregatik.